Eraso sexistak errealitate dira gaur egun, datuek hala erakusten dute. 2013an askatun sexualaren aurkako 64 delitu gertatu ziren Bilbon. Eta horiek zenbaki ofizialak dira, eraso errealak gehiago izango dira. Jakin baitakigu salatu egiten diren erasoak, gertatu tirikoen zati txiki bat baino ez direla. Autodefentsa feminista gure bizitzeko modu bat da, ahulduntze eta jabetze pertsonal zein kolektibotik. Bizitzaren guztietan sufritzen ditugun diskriminizazio eta bereizkeria prebenitu eta horiei aurre egiteko balio digu. Eraso sexistei aurre egiteaz gain. Helburua ez da soilik defentsa pertsonalerako zenbait teknika ikastea, hori ere bai. Baina batez ere, geure burua, guk geuk defendatzeko gaitasuna ere, indartzeko teknikak ikastean datza autodefentsa feminista. Geure bizitza guk geuk erabaki alizateko. Hartara, gai izango gara jarrera matxistak inola ere ez onartzeko eta errespetua exigitzeko. Bilboko udalak eraso sexistei aurre egiteko darabilen politika berrikusi egin behar duela uste dugu. Ezinbestekoa da, emakumeak biktima eta pertsona menpeko eta inseguro bihurtzen gaituen diskurtzoa, beldurrean eta debekuan oinarritutakoa gainditzea, eta gaiari ikuspegi feminista zeltzea. Emakume guztiek jasan dezakegu eraso sexistaren bat, baina gure gaitasunaren zenbat eta jabeago izan, zenbat eta kontzientziatuagoa egon, orduan eta aukera eta indar handiagoa izango dugu eraso sexistei aurre egiteko. Eta autodefentsa feminista kontzientzia eta gaitasun hori lortzeko bitartekoa da. Eraso sexistei aurre egiteko bitartekoa. Auzoetako jaiak hasi diren honetan, eta kontutan hartuta mota honetako erasoak sarri askotan aisialdi espazioetan gertatzen direla, esku horri batzuk landu ditugu EH Bildu eta Bilgune Feministako kideok. Info Bilbo Feminista, hain zuzen. Modu honetan, udalaren mezuei aurre egin nahi izan diegu, biktima gisa aurkezten baikaituzte. Eta oso bestelako mezuak zabaldu, gure burua babesteko eta defendatzeko gai garenekoak hain zuzen. Eta argi utzi, kalea eta gauak ere gureak direla, batzuei gustatu zeinez. Eta argi utzi, halaber, autodefentsa feminista dela indarkeria matxistari aurre egiteko bidea.